Eta gero saldu kasureko, ze, bueno, gehiena esan du, lehen kofradiara eroaten izen dela. Baina gero badau beste modurik, arraine saltzeko, zuzenean portun saltzen da kasureko... Bai, ez gero guzkai saltzi izan duen be bai. Claro, hemen honek, kompradore gitziot izan danez, Bermion, ez da egon ninjarrik Bermione kompradorine hori. Orduen, batek, peskade zereko izan duen batek, aregaz izan duen, merkabila hori bota. Da berak ez saltzi zagoen, merkabila hauen. Osa, que en vez de kofradizien saldu, kofraditzik aparte merkabila hauen saldu. Osa, que hori. Da gero, hori, normalera hola izatezan da. Da horak ekartzen zauskun beste hongo zien ekajak, ale plastikozko handizek, ale dana garbitzuen bihar. Da gero hartu nire igual ere horrek itzukizek, areke plazara eruen da plazane azalak kendu saldu. Plazan Berton Bermeon. Bai, Bermeon bai. Eta hori dinosun arrain hori izokizia zein da hori? Kolaxu, kolario. Da, tiboien familiko eran txikizek kilo bateku, 800 gramo kilo eta berre, da nire azalak kendu, ostontzin bebai dute zabien horrek batzu ziketuteko, makaiule ziketuteko, igiri, da, gero hori, gatzagaze okin, makaiule ziketu gero, ez izan dan bebai. Baina horrek saltzi izan duen, orduan asko, gaur egun leki salduko.